hirugarren mailakoak. Eta ingo digute, loti ederra edo, bueno, bestatzuk behia durmiente bezala ezagutuko dazpena. Bale? Aurrera. Bazen behin mendietan barrena, garutako erreinu bat. Maitea, zezen gontzuan garen. Bai, baina miren bat falta zaigu. Denbora aurrera egin zuen. Eta... Zepolitaren gura naba. Bai, zeko bat antolatuko beharko dugu. Ui! Eta zertan bat antolatu zuten baina nagusia konbidatzea hartu zitzaien. Zelako haurtzo ederra ere, jauna. Bai, gure ere iruditzen zaigu. Baina asti nagusia azere zagoetan, aroa jauzi zion aurrari. 16 urte betetzean ardatz batek zastatu eta hil egingo zera. Hil egin geldituko zara, hiltze batek esnatuko zaitu. Ez gero maitagarriak ere zorinkeria bat. Zuen horrela pentsatzen zen iko. Baina hala ere erreginak ez zeuden lasai. Azkeneko ardatz guztiak berritzen. Eta horrela pasatzen denbora lasai. Baina 16 urte betez zituen egunean Otxik egomaten dagoeak, kasten egoko naiz. Kaixo, princesa, kaixo, zertan nahi zara? Ertilea iruten probatu nahi aduzu? Bai. Gaztelua goitik behera harakatu ostean, printzesa urrean aurkitu zuten gurasoen eta zerbilegi egin zioten. Zer batzatzen da? Zer batzatzen da? Lo dago zorinkeriaren gatik. Bada ez dago zeren. Ezin nahi. Zinez, neskatua. Egun datu zorinkeria betean. Errege ezeginak oso triste geratu ziren. Hau entzustea. Baina horretako maitagarriak beste zorginkeria bat egin zuen. Lola zaila mugildu guztio. Eta lo igaro zituzten ondorengo urtean lo egon zen gaztelua egun batean printze bat sartu zen arte.
pozik bizi izan ziren betikoetan. Beraien familia eta lagunak ere bai. Ui, pasatu inaiz. Tarduan, gazteluko kide guztiak onartu ziren. Zorginkeria hautsi egin zen. Alaba, zer fazin dago. Bai, ama, eta nik ere nago poze. Nola pasada guztia? Gazteluan sartu eta zure alaba ikusi eta musu eman eta esnatu egin da. Venga! Bai, ama, eta oso zepozena baita. Loti ederra eta kuntzea pozik bizi izan ziren betikoetan. Beraien familia ere bai.